Ongietorri, oinarrizko azalpenen kanpalekura. Gaur, urari buruz hitz egin nahi dizuet. Lurrazaleko 3 laurden urez estalita daude. Eta badakizu hori etengabe dagoela mugitzen, ziklo horri uraren zikloa deitzen diogu. Eta horri buruz hitz egin nahi dizuet gaurkoan. Eguzkiak lurra eta ura berotzen ditu, eta horrela ura lurrundu egiten da, atmosferara iritsiz. Goranzko aire korronteek atmosferako maila altuetan ur-lurrun hori osten dute eta orduan kondentsazioa sortzen da, hodeiak sortuz. Hemendik aurrera haizeak hodei horiek bultzatu eta mendi inguruetara iristen dira hodei horiek, bertan pilatzen dira. Eta hor prezipitazioa sortzen da. Prezipitazioa euri moduan, elur moduan edo txingor moduan ere gerta daiteke. Ur molekulek deskantzatzeko aukera daukate, esate baterako mendietan dauden lakuetan edo glaziarretan. Pentsa ezazue ze garrantzitsuak diren menditako glaziarrak bertan pilatzen baita munduan daukagun urgezaren 75%. Baina klima aldaketaren ondorioz, muturreko fenomenoen maiztasuna areagotzen ari da, baita bere intentsitatea ere, eta euriteak gerotan maizago gertatuko direla badirudi ikerketen arabera. Egoera larria da, baina ez daukagu dena galduta eta erronkari aurre egin behar diogu.